Arratsaldeko 3:09 diren honetan, bihar hasiko den binakako txapelketa nagusiko 8. jardunaldiaren atarikoa egingo dugu, eta besterik gabe hasi egingo gara. Bihar lehenengo partida, Ezkurdiak eta Tolosak Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka jokatuko dute. Tolosan, Peio Etxeberria eta Zabaleta favorito izango direlarik. Hala ere, gogoratu beharra dago, lehen itzulian, Ezkurdiak eta Tolosak irabazi egin zietela Etxeberria eta Zabaletari, baina une honetan sailkapeneko egoera oso bestelakoa da. Izan ere, Peio Etxeberria eta Zabaleta 2. postuan daude, Ezkurdia eta Tolosa 8. postuan dauden bitartean. Kontua kontu, norgehiagoka hau nahiko berdindua izan daiteke, baina era berean oso desorekatua ere joan daiteke. Alde batetik, Peio Etxeberriak ez du bere unerik gozoena pasa orain artean, Joseba Ezkurdia ere ez dago bere unerik gozoenean, eta egia da Zabaleta asko jokatzen ari dela, eta horrek diferentziak asko markatu ditzakela atzeko kuadroetan, eta gainera Ezkurdiari lana egitera behartu, ez? Baina, kontua kontu, naiz eta urdinak favorito izan lehen itzulian gorriek ezustekoa eman zuten, eta zergatik ez 2. aldiz eman. Hurrengo norgehiagoka, kasu honetan, Amorebi eta Etxanon jokatuko dute Jakak eta Maria Ezkurrenak Laso eta Arangurenen aurka. Jaka eta Maria Ezkurrena favorito nabarmen xamarrak izango dira, naiz eta Lasok eta Arangurenek gora egin dute, baina oraindik ere Jaka eta Maria Ezkurrena favorito moduan hartu behar dira. Hemen sekulako txapelketa egiten ari direlako, hasieratik norgehiagoka bakarra galdu dute, Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka, baina gainontzeko guztiak irabazi egin dituzte, eta gainera asko alde ikeragarriarekin eta jokoan ere askoz ere gehiago izan da. Beste alde batetik berriz, Laso eta Aranguren ditugu, bi hauek txapelketan beti gora egin dute nabarmen. Unai Laso da 2. jardunaldian sartu zen, orain askoz ere hobeto ikusten da, baina naiz eta Aranguren oso ongi jokatzen ari den, uste dut Maria Ezkurrenaren erritmoari eustea zaila izango dutela urdinek. Eibarren errege egunez, Elordi eta Rezusta, Altuna eta Martijaren aurka izango dira. Behar bada, jardunaldi honetako norgehiagokarik berdinduenetako bat izan daiteke hau. Altuna eta Martijak lehengoan oso ongi jokatu zuten, egia da Peña eta Albizu batez ere 2. zatian ez zirela bat ere finibili eta asko galdu zutela, baina batez ere Jokin Altunak lehen zatian erakustaldia eman zuen, eta hori funtsezkoa da, zalantza izpirik gabe bikote urdinarentzat. Bestalde Martija gora doala ikusten ari gara, nik uste Jokin Altuna ere sartu izan horrek berriz ere txapelketan, horrek ere motibatu egiten duela Martija. Eta bestetik Elordi eta Rezusta, lehengoan irabazi egin zieten Laso eta Arangureni, baina nahiko gora beratxu dabiltza, oso ongi hasi zuten txapelketa, Elordik asko jokatzen, Rezusta ere atzean berme handia emanaz, baina txapelketaren puntu honetan esan dezakegu behar bada Altuna eta Martija hartu beharko direla favorito. Eta azken norgehiagoka jardunaldi honetakoa, Artolak eta Imazek Peña eta Albizuren aurka jokatuko dute. Kasu honetan, Artola eta Imaz aterako dira favorito, lehengoan meritu handiko garaipena eskuratu zuten Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka, eta Peña eta Albizu oso irregular ikusten ari gara, oso ongi jokatzen ari dira. Bikote sendoa osatzen dute, baina atzean gehitxo galtzen dute, eta horrek behar bada kondenatu ditzakete txapelketako fase askotan. Kontuan kontu, hemen Albizuk dominatu beharra dauka, ez du nabarmen dominatuko ziur aski Imaz, baina dominatu beharra dauka, aurrean hartara Peñari aukerak utzi, eta Artola pixka bat jokoz kanpo ere usteko. Iñaki Artola joko bolada honean baitago une honetan. Hauxe beraz,
esan beharreko guztia, bihar hasiko da esan bezala jardunaldia ikusiko dugu. Zer gertatzen den, hurrengo arte ongi izan, agur.